Goiekik hartu duen proiektu hau oso beharrezkoa. Gehien bat eskualde ikuspegi horretatik landu beharrekoa. Eta erronkak hor daude, digitalizazioa, globalizazioa, nazioartekotza. Nik horiekin parte hartu da gehien bat izan zen hasiera baten. Digitalizazio gauzetan, formakuntza horiek eta proiektu horiek garrantzitsu dira. Guretzako ekintza hauek oso garrantzitsu die eta gainera Zegiko taldeek ekintza askotan parte hartzen dugu. Bat nabarmentzearren industriaren digitalizazioa. Hausnarketarako bide bat eman digu eta digitalizazio prozesuari bultzadatxo bat eman dio ere baita. Hub 4.0ra egin genuen bisita, bertan produkzio aditiboarekin lan egiten dute eta gu bezalako enpresai gerturatzen digute teknologia hori era errez eta azkar baten, bestera bat igual ez genukena hain errez lortuko. Erakunde publikoak eta bai enpresa pribatuak elkarlanari ekin beharko digu. Elkartzeak indartu egiten gaituela. Interesgarria iruditzen zaigu eta berazgarria baiara mailan enpresak elkarren artean erlazio ukitzea. Gure esperientziak partekatzen ditugu eta dauzkegun arazo horiei irtenbide errazago bilatzen zaie elkarlanean baldin bada. Proiektu hauek garrantzitsu die, batez ere herri txikitako. Eta gure herriak merkataritzari gabe, dendari gabe, bizia galtzen dute. Beraz, hor daukagu erronka oso handi bat. Gure partetik saiatuko gea dakigun hortan bestei laguntzen eta nahiko genuke beste enpresagandik baita ikasten jarraitu. Lagundu egiten dizute gauza garbi edukitzen behintzat. Asko dago egiteko eta nik uste lan honi heldu eta jarraipena eman behar zaiola.